gizakien ugalketa. Gizakien ugalketa sexuala da. Animaliek, une jakin batzuetan bakarrik izaten dituzte sexu harremanak eta kasu askotan, urtean behin bakarrik urtaro jakin batzuetan bakarrik. Pertsonok ordea ez ditugu izaten sexu harremanak horretarako ugaltzeko bakarrik. Gizakiok urte osoan zehar kontrola dezakegu noiz izan sexu harremanak. Gizonezkoen ugalketa organoak ikusiko ditugu orain. Barruko eta kanpoko organoak. Maskuria, poltsa bat pixa gordetzeko. Ureta, pixa kanporatzeko. Barrabilak, espermatozoidea sortzeko organoa. Hodi deferentea, espermatozoideak kaleratzeko hodia. Semen besikulan gordetzen dira espermatozoideak kaleratu baino lehen. Prostatan espermatozoideak beste likido batekin elkartzen da. Eta barrabi zorroa. Glandea, zakila. Gizonek espermatozoide asko sortzen dute egunero. Eta orduan, noizbehinka, izurketa soltatzen da, eta hauek kanporatzen dira. Orain, emakumezkoen ugalketa organoak ikusiko ditugu. Hasiko gara barruko organoekin. Vagina, umetokia, obulategiak eta falopioren tronpak. Horiek dira barruko organoak. Kanpoko organoak. Espain handiak, espain txikiak, uretra zuloa, pixa kaleratzeko, vagina, eta klitoria. Ikusiko dugu orain zer den hileko. Eltzerakoan emakumeek izaten dute hileko. Nola sortzen da hilekoa? Lehendabiziko obulo bat heltzen da eta obulategitatik ateratzen da. Bigarren fasean falopioren tronpaetatik igotzen da eta umetokira llegatu baino lehenago 14 egun pasatzen dira dena prestatzen. Ernalketa sortatzen ez baldin bada dena kanporatzen da. Hilekoa sortzen. Zergatik deitzen da hilekoa? Hilero edo 28 egunetik behin gutxi gora bera obulategia eta umetokia umea izateko prestatzen dela. Orain ikusiko ditugu pubertaroan sortatzen diren aldaketak. Adibidez, mutilengan sortzen diren aldaketak dira bizkarra ateratzen zaiela, itzaletan eta bezapetan ilea ere bai, sorbalda zabaltzen zaie, ahotsaren tonua aldatzen da, genitalak handitzen dira eta neskengan nabarmentzen dira zenbait gauza, ugalketa organoak garatzen dira. Hilekoa agertzen da, titiak handitzen zaizkie, aldaka ere zabaltzen zaio. Ernalketa edo fekundazioa nola sortzen da. Esan dugun bezala, obulategietan obuloak sortzen dira, eta falopioren tronpatik igarotzerakoan hor topatu egiten dira espermatozoideekin. Beti daukagu espermatozoide bat obulo bakoitzeko, bakar batek ernaltzen duela. Handik, umetokira joango da eta hor garatuko da